Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Aurten da 6. aldia, antoatzen degula, eta 80 kotxe bat edo etorri dira, mota guztitakoak. Badaude klasikoak, badaude gaur egungokoak, azken BMW-a elektrikoa dana bai etorri da, Saharako desertua juten da pandarrai egitea etorri da bat, eta bueno, pixka deneterik, pixka deportigoak, beste batzuk, beste motateko, denetik. 3 motore bai, 3 motore etorri zaizkigu, hor dazagu, berrik eta bat zarrantzea, oso elegantea, eta esan aurten etorri dela gero eta kotxe hobego, politiago, lehengo urtetan kotxe motetxego etortzen zitzaizkigun, eta aurten erabaki genuen nivel bateko kotxetikan abiatzea, ez da? Helburua da mundu gustatzen zaigun jendea harremanetan egotea, jende berria ezagutzea, eta bai aprobetxatzen dugu fundazio bateri laguntza eskaintzeko, eta gaur jasotzen den dirua berei emango zaie, Stop San Filipo fundazioari. Eta gero bai honez gain baitare kontzertu bat antolatu dugu, Gargantas Desgarradas, Tolosaldeko talde bat, eta pixka denetik pertsona guztientzako, bai gazte, gelduxiego, denentzako. Ikusita egualdia nola hon, eguzki atera da pare bat aliz, eta atertu du, baino ez du oso egualdi hona egin, eta betza guztua gaude, hemen erdin jarri dugu aurten, lehenengo aldiz, lehenoan Tolosako iskin bateko ferialen egite genuen, eta han gutzako ez da oso egokia ez, jendea araino jumarraka espreski hortako, eta aurten hemen egin da asko zobeto, Tolosan erdin guztua, oso guztua. Evento honea ekarri dugu BMW i8 bat, motore honek da hibrido deitzen diren kotxiak, eramaten du aurrean motore elektriko bat, 121 saldi, eta atzean darama 221 saldi gasolina. Biak batera kombinatzen dire 362. Mezklatzen badira, erroberak 4 bider 4 ibiltzen du, baina bestela 130 kilometro aurrera ibiltzen du bakarrik atzean motorea, gasolina da. Orduan kotxe honena da kontsumoa eskasoa dela, oso baxua da eskasoa. Gero ibiltzen du asko, irteeran irabazten dio motore elektrikoki ematen dio potentzia asko, eta orduan irteeran Ferrari bateri edo Porsche bateri irabazten dio irteeran. Gero luzera, azken finean, beste kotxeak dira 500 piko saldi, eta orduan irabazten dio. Baina honek dakadan hau berena hori da, kontsumoa oso eskaz, modernoa, futurista, eta, bakarrik ikusi behar da, ez da, oso politxa dela. Eta gero, ateak pixabak horra alas de gaviota ditzen dela, erroberak, argiak dira, argi laserkoak dira, azkena irten den argiak merkaduan. Kotxe hauek bereziki dira markarentzako, BMW-entzako, hori, saltzeko, imagen, diseinua, eta marka ikustea ze badakin egiten edo ze ingenieria daka BMW. Orduan, bakarrik ikusi behar da, kotxe bat brutala da, bai, jendea igartzen da asko. Jende guztian nahi du argazki bat ateratzea, azken finean kotxe hauek dira jokalarientzako edo enpresario
batentzako garrantzitsua, zeren ez dago isa kotxe hauek kalean. Orduan, bai, deitzen du, atentzioa deitzen du, eta jende guztia nahi du argazki bat. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.